Ya ves, anoche tuve que meterme un palo por el culo. Ya ves, anoche tuve que meterme un palo. Geldi, Zer? titulua, musikari titulua. Kaixo. Kaixo. Zu zer zara? Nire zagoazila. Berako alguazila. Bai. Kaixo, Kaixo. Andion naz. Andion. Bai, kaixo. Egoerezken niri deia zen, berara etortzea bizitzera, ze hau da, la beca de la cuna de los músicos del... Bai, badakigu. Orduan, pentsatu Ondo dut, dakigu, bai. onan banator, engonaz laguna eta ikasi dut pilo bat. Bai. Eta orduan, etorri nahi dutona bizitzera, eta Ja. horregatik nahu, jotzen, para que me empiecen a conocer. Bai, baina eman berri dut titulua. Zemen behar da titulua kalean jotzeko, eta etxean inkluso Bai. bai, segun zaitxe bizitan eskatu behar dugu titulua. Baina ninaz autodidakta. Ez, autodidakta asko dago hemen bai. Eta hola, zaigu. Baina- Baina musikari zuete zaigu. Osa, harri bat altxatzen eta musikari bat. Orduan, kuota jarri behar dugu. Musikari kukoa. Baina nire hori ez nekien, baina bueno... Iazko gauza, iazko gauza bai. Baina martxan jarri behar dugu, eskutatik dute. Eta zuke zein da zu titula zukemon? Bai, nekin dizatu. Bai, proba. Bai, Venga. Eskatu naiz. Eskatu baseakin. Vale, izena esan diatzu? Izena? Andion, Nafarroako Virginia baten izena da. Eta bai, neskaren izena da bai. Bai, neska Bai, izena. lehenengo aldean du dena. Bai, Lehenengo aldean zuten du dena. Ja, askotan pentsat bai. Eta, Nafarra zera buru? Bai, nire ama eta nire aita, bai. Elbidea eta beharko duke. Kalle... Izena eta, bizena eta postako dea. Andion Iturbide, eta postako dea, 4-8... Bueno, orain ja berakoa izango da, baina orain, bai, Baina horrekoa zaude ja? Ez, ondino ez... Orduan okerra. Bale, orduan Bilbokoa, 4-8-0-0 lau. Nio Bilbokoa zera. Ez. Asi zaten Nafarra zera. Ez, a ver. Hemengo anaz, baina... RGI askatu behar duen eta bakarrik aurkitu nuen Bilbon etxe bat, non, hori, arraldatu nintzen eta jazta, eta RGIan kobratu nuen, baina orain ez dut kobratzen, ja lan egiten dut, musikaria naz. Fantasitzaidan gaina, honera etorri, bide falsu batekin eta RGIan. Efekto llamada. Bueno, ordu hori, frogatxo bat egingo dizu, eta bintzat horrekin salgo kontukto bat, bintzat ordu batzutako izango da, Osea, garba duko amarrak arte dakaztu. Bale, bota. Vale, orduan, joa besti bat. Bale, erderaz abestuko dut. Bueno, igual horrek, makina algera bakitzen du, makina algera algoritmo batzuk eta hola, eta gundako algeratzen. Hau, abesten nengoela. Bai. Ya ves, anoche tuve que meterme un palo por el culo. Ya ves, anoche tuve que meterme un palo... Hau behitu, hau oso polita da, ze hau egiten duena beste hau da, edukar, ez ditut, orduan ementzat da. Mamá, ¿qué hijo? ¿Puedo jugar en ese charco de ahí? No te manches. Los niños que se manchan se convierten en comanches, no te manches. Beste bat? Beste bat. Behitu dago eta beste bat maitasunari buruz. Bai, maitasuna, ber, nola da? Polita da maitasuna. Zete dauka sarrera bat, como... A ver... Mollerías que salen de mis tuberías para mostrar al mundo... Beste bat? Ay, joder. Vale, daukat beste bat... Ya, no... Formatu behar dugu repertoria badagoela, badaukede bat etortzen dela besti batekin eta... Ez, lasai.
sinónimo de esclavo de su propia inmensa farsa, heredero del sexo consumo del capitalismo, puto rey de la manada. Eta zelan, dira guztiak enbran super esperientziari buruzkoak, eta nik uste dut, gero lupa edo luper edo hori erabili dezaket ere. Eta daukat ere holan harmonika jartzen duzula eta jotzen duzu batzutan, eta hori ere badakit egiten. Abestu ere, orain nahi nizka gaixorik zehuki dut txapeltitis, baina pasatu zait, ja. Orduan, baina hori, nahi pizkat dago, baina nik uste dut, eta ezagutzen dut Joseba Belenoir. Bai, egon nintzen baten Bilbon Josuen eta hitz egiten nuen beragaz. Bitu, denbora ezakat, kumarren hor baso bide batea hor gauza batzuk gatu dira, orduan ez dezu pasa. Orduan, nahi baitzu froga, o YouTubeen daude tutorial batzuk, nola atera tituloa, eta hola, orduan Igual dauteiak ikasi behar. Gaur horrek ez ditzaten, eta ez dut trampa deste batzea, jendeari bigarren aukera bat emateko. Esan dizut jotzeko abestia, baina ez dut osorik jo. Portatu dira, zu? Ez dut nizun beste bat. Jendea entzun nahi zuen, baina. Baina nik esaten beste bat. Mama, hori, zaizkera baiko ganas. Eta el palo por el culo, be. Inpatzen dut akumulatu. Orduan akumulatu eta denako berriko bazten ditu, hori nokera bat izango zenun, baina... Zure presaren errua da, baina bueno, behitu baneri martin zait. Are desobediencia civil, que es lo que me va, porque yo no hago caso a tíos con gorras de poli. Hori fikzio bat zen, gezurrantzekoa, berako aguazila ez da hainsekoa, Aguazil izateko dago kriston fila, ta ez da aguazila, baizik ta guazila, baina zezurruna zen tipoa mekasuen, el palo por el culo ezagutzen zuen. Bai poesia aldetik nahikoa ertzeko, gogoa geratu zait, euskeraz jartzeko. Hori egiten dunak, gauza nabaria, naita nahi ez izan behar du bakarlaria. Musikari honekin ezin da gozatu, nahitar ezingo luke talderik osatu. Zuk talde bat badezu, ta ez da fikzioa, atera altzen nuen titulazioa. Azterketa nik daukat zintzilik oraindik, aguazilan mobilak ez zeukan pilarik. Jon gezurrak esaten, etzabiltza trebe, oihartzunen ez dago aguazilik ere. Naiz txapela jarrita kalean jotako, ziur etzen idala, txamponik botako. Zuri txampon txiki bat, botata kompleto, denbora faltan nuke pare bat hartzeko. Euskal Herria dago, musikari gabe, gaur egunean denak
Herri hontan daude, herri hontan daude.